Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak urre eta lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean, ene sindikatuaren atala izanen dugu eta gurekin Patxiku Irisarri izanen da, berarekin gai bakarra izanen dugu, gai garrantzitsua, otsoaren gaia eta berak argituko digu zein den Nafarroko eneren ikuspegia. Ondotikan, Jose Ramon Amorosekin egonen gara, bera naturzale eta hartzailea dugu, eta berak ere ikuspegi orokor bat emango du gaiaren inguruan, ez bakarrik otsoaren inguruan, baizik eta basoan dauden animali desberdinen inguruan eta nekazaritza eta beltzantzaren inguruan, eta azkenik saioari amaiera emateko gurekin Itxaso Iriarte izanen da, bera UKAN elkarteko kontseilu erabiltzaileeko kidea dugu, eta berak argituko digu zer den UKAN, eta baita ere zertarako eta zertan dabiltzan. Saioaren hasieran esan dugun bezala gaurko honetan lehenbiziko atalean sindikatuaren atala dugu eta gurekin Patxiku Irisarri dugu. Bera badakizue, aste honetan bertan, ostiraletik aurrera ofizialki Nafarroko eneko idazkari nagusia izanen da, eta Patxiku, pixka bat ezagit gai korapilatsu xamarra edo behintzat zalaparta sortzen ari duen gaia da otsoa, ez? Gero hurrengo atalean ere Jose Ramonekin ere solastuko gara, baina ez dakit enetikan, ene Nafarrotikan, pixka bat nola ikusten duzuen otsoaren gaia, abaltzantza estensiboa ordu ere, hartzaile asko kexatzen da otsoak egiten ari dituen kalteak, ez dakit ze puntuaino den arazoa edo nola dago, nola ikusten duzuezuek? Momentu honetan, ene Nafarroaren postura da otsoaren kontrakoa. Naiz eta Nafarroan oraindik ez dugun, bai ikusten dugu, bai Errioxa aldetikan eta bai Aragoitik, berriki Aragoian gainera hor atakeren bat izan da, ikusten dugu poliki-poliki hurbiltzen ari dela. Eta orain ez da arazoa, baina arazoa bihurtuko da. Eta orduan, gure postura horixe da, zeren finean sindikatu baten lana da, beraien afiliatuen arazoak eta nolabait konpontzea eta defenditzea, eta hau momentu honetan, ganaderitza estensiboarentzat eta batez ere hartzaintza edo nekazariak behiak mendietan edukitzen dituztenentzat arazo bat izan zen. Bai. Hori da, bestetikan hor dago ez, pasadan astean ere ministeritzatik edo atera zuten Espainia mailatik lege bat ez, non otso ere espezie zinegetiko bezala kentzen zuten, eta hor badira ikuspegi desberdinak ez? Bai. Hor joan den astean sartu zuten babes zerrenda berezi batean, eta horrek zuk erranduzun bezala erran nahi du, ezin dela ehizatu, ez? Orain arte, ehizatzen altzen, modu kontrolatu batean, eta hemendik antzinera hori ezingo da egin. Orduan, ze gertatzen da joan den astean onartu den lege horrekin, nekazariak aiza babes gutiagorekin egonen garela. Gainera, ongi irakurrita eta letra xehera joanta, aipatzen ditu hainbat kontu eta beti ere kontu horiek nekazarien gain joaten dira. Zeren bai aipatzen du lege horretan, kalte handiak eta maiztasun batekin izaten baldin badire esplotazio batean, administrazioak esku hartze bat egiten alduela. Baina beti ere kalteak maiztasun batekin izaten badira, ez? Tarteka baldin badire horrelako atakeak dena delakoak, administrazioa ez da sartzen,
Eta horrek erran nahi du, zela inolako kalte ordainik izanen, ez eta subentziorik, ez? Eta gainera, lege horretan, hasieran jartzen du, lege horrek onartzea, ez duela erran nahi, administrazioak ez diru gehiago jarriko dunik, ez da langile gehiago jarriko dunik. Orduan, berriz ere, nekazarien gain gelditzen da, otsoak sortzen alditun arazoak konpontzeko egin beharreko lana. Orduan, hori da pixka kontua. Ateratzekin espezie sinergetika bezala dena den, ni gainetik, oso gainetik, axaletik irakurri dut, baina aukera ematen du ere populazio asko igoko balitz, aukera izatzeko antolatutako ehizetan edo, olako zer ere, ez? Ibiltzen du extrakzion hitza erdaraz, eta batzutan hitzak ere erabiltzen dire gai honen inguruan dauden taldeak nolabait konforme edukitzeko, ez? Extrakzion hitza baldin bada animaliak hiltzeak modu kontrolatu batean, lehen errandu dudan bezala hori izanen zen azkeneko aukera. Zeren eta hori eginen zen beti ere nekazariak aurretikan bertzen neurri zuzentzaile batzuk jartzen baldin bazituen. Hau da, mendian hesiak egitea, babestokiak, atakak jartzea, pastor elektrikoak jartzea, mastinak jartzea, eta horiek gainera txosten batean agertzen direz, bateko kostuak izanen zituen. Batzuk aipatzearren, txahalak eta babesteko 12.000 eurotaz ari dire solasian. Mastin bat erosteak 500 euro balio du. Hori ez duk nik erraten, baizik eta hortxe dago idatzita, ez? Eta gero aipatzen dute, mastin bat mantentzia urtean 300 euro gostatzen dela. Nik kalkulu hori ikusi asko nuke nola ina duten, zeren mastin batek animalik ozkorra da, eta nik ez dakit horrek zenbat pienso janen luken egunero, ez? Baina hor ja, abiatzen gara, gastu batzuk, nekazarien gain daudenak, eta horiek denak egin eta gero, otsoak segitzen badu, zure esplotazioan, kalteak egiten, orduan hartuko zen neurri hori. Ni izanen zen azken neurria. Eta lehen hori etzen horrela. Eta zuen ustez, orduan otsoa Nafarrotia hurbil-xamar dugu, azkenean presan asko agertzen da, buiomdia egiten ari du gai honek, baina ez egize punturaino orduan realidade bat dela ikusten duzu, ez? Otsoaren arazoa gaur egongo behar badaz da izanen ez, arazo handiena, badakigu hor daudela prezioak eta beste arazo batzuk, baina arazo bat dela ja nekazaritza edo abeltzantza estensiboarentzat, ez? Otso baino lehen hemen dugu hartza erronkarin eta arazo bat da. Eta orain izanen zen beste arazo bat, ez? Bai talde batzuk aipatzen dute, otsoa beharrezkoa dela, biodiversitatean, mantentzeko, oreka bat, ez? Baina ni otsoa banintz eta mendian egonda, hortxe daukat menua, ez? Hor daude orkatzak, edo kortzoak, edo basurdeak, edo ardiak. Baina, karo, ni otsoa banitz nora joanen naiz. Ahulena den animaliaren gana, eta hor, ahulena ardia da. Orduan, erran nahi dut, naturak ere egia da, ahulena nolabait eskoltzen duela, eta kasu honetan ahulena hori izanen zen, ez? Eta gero, bai aipatu nahi nuke kuriosoa dela lege hau onartu eta Espainia mailako 4 komunitatek erran dute helegitea sartu behar dutela, kontra agertu dira. Eta horiek dira, Galizia, Asturias, Castilla León, eta ez dakit, laugarrena jaz nahi zoroitzen, baina kasualitatea, 4 komunitate horietan daude otsoen 95%. Orduan beraiek zeo zer dakite
otsoaren kontrolak eta nola egin, eta zer nolako arazoak dauden, eta bar. Nire ustez, datu interesgarria da hori ere. Ongi Patxiku, hori nahi genuen, pixka bat Nafarroko genetikan nola ikusten zenuten gaia, badakigu gai erreza ez dela, gainaz bakoitzak bere ikuspegia du, ikuspegi guztiak errespetatu behar dira edo aditu behar dira, eta zuei ere eskerrak eman, azalpen hauek emateagatik, eta espero dugu Ostiraleko kongresoan dan ongi joan dadila, eta ongi segi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei tarte hau emateagatik. Bigarren atal honetan, gaiarekin jarraituaz, gurekin Jose Ramon Amoros dugu, bera aranztarra, naturzale amorratua, hartzaile baita ere, eta irakasle ohia. Jose Ramon, halaxe da, hemen gaude, naturan, arbol tartean, eta badakigu gai delikatua izaten dela ez, pixka bat bakoitzak bere aldeak behitzen ditu, eta beti ere arazoa delikan, bakoitzak bere iritzia ematen du, baina garrantzitsuna da irtenbide bat bilatzea. Kasu honetan ere zuk historia handia duzu naturan, animali eta hegazti asko jarraitzen dituzu, hartzaile ere bazara, ardiekin egunero hor zaude lanean, eta beti ere, zure ikuspegi orokor bat izaki, garrantzitsua da, ez dakit, otsoa, pixka bat zentratuaz behar bada gaian, nola ikusten duzu, momentuan sortzen ari duen zarrapartza pixka bat otsoa dela medioa, ziendak, natura, zein da zure ikuspegia? Gauza komplikatua da, ikuspegi hemen azaltzea denbora txikilin, egiarran gai polemiko bilakatu da. Tala da, gertatu dena da, jendeak jakiteko, Espainiako gobernuak sartu dula otsoa espezie babestuen zerrendan, lespri izeneko espezien. Ondorioaz, hemendik antzinera, ezin da kirole iza praktikatu, ezin da trofeo iza praktikatu otsoarekin. Bai kontemplatzen du, eiza kontrolatu bat, baldinta ikusten bada, toki batean densidadea handilegi dela eta ganaderian kalte handile egiten baldin baditu, orduan eiza kontrolatua kontemplatzen da. Egoera hori oain artere eman da, hainbat komunidadeetan, Asturiasen adibidez, aspaldi ez da eiza izaten, otsoaren eiza, kirole eiza edo josta eiza. Izan den eiza, azken urteetan izan da kontrol eiza, kontrol poblazional. Gaia bai, sortu da ikamika franko, sensazionalismo gehiegi, esageratu, alarmismoa nik hori ikusten dut. Eta nik uste dut hori jakin behar dugula pixkot hori filtro bat ere paratzen eta interpretatzen. Gu gaur egun hemen Nafarroan ez dugu problemikan, ez da otsorikan. Gure inguruan ez da otsorikan. Inguruko komunidadetan, iparralden Gipuzkoan ez da otsorikan. Guan dela aste gutxi hor aditu dugu, albiste batera zen, Aragoian, Sigüez, uste dut inguru horretan, eraso batzuk ardiletan izan zirela eta otsoari leporatu zaie, eta segureski hala izanen da, guarderia badaki otso bat bederen horri biltzen da mendi horietan, baina ez dugu atzendu behar, guan dela 2-3 urte ere, ardilen eraso batzuk hasiera batin otsoari leporatu zitzaizkiotenak, gero handik aste batzun burun desmentitu zuten eta errantzuten zakurran lanak zirela. Orduan hori ere kontu zibil bar dugu. Hasitzeko, segitzeko, nik erran nahi dut, ni ez naizola unat etorri hola otsoaren defensa sutsua egiteko, ni naturzalea nahi, zuek erran duzun bezala, natura bere osotasunean interesatzen zit, fauna batez ere, eta nik uste dut gizartearen erronka dela bi gauzak defenditzea, hau da, natura defenditu, bino baitere gure nekazaritza eta beltzaintza ekologiko, tradizionala defenditzea. Hortan gastatu behar ditu gure baliabideak, gure energia, gure inteligentzia, harmonia hori lortzeko, eta nik uste dut hori posible dela. Eta utzi behar ditu aparte alarmismoak eta esageraziorik. Gaur egun hemen guk ez dugu otsorikan, eta gaina iruditzen zit gure mendietan, adibidez bastan bidaso inguruetan, habitarik ere ez da otsoarentzat. Orduan, otsoa hemen, otso taldeak eta otso ugalketak nekez imaginatzen dut hemen inoiz gertatuko denik. Ibiltzen alda, otso errante bat, eta kalte bat edo beste egiten aldu, bino hortik antzinera hori bino gehiago ez. Orduan,
guazen zentratzen gehiago, otsoa espezie bezala. Otsoa espezie bezala haiz exigentea da, dozein mendila ez da ona otsoarentzat. Eta otsoa haragijalea da, otsoak behar dituna da bere mendietan presak, basurdeak, oreinak, orkatzak, horretaz elikatzen da gehien bat. Eta ganadero, abeltzaina deskuidatzen denean, pues bai, saiatuko da, igual ardi bat, edo aretze bat, edo bihorkume bat hiltzen. Hori gertatzen da, gaur egun otsoak diren mendietan. Bino otsoak edo hartzak bizi diren mendietan, baitere badire neurri konpensatorioak. Zuiaten baldin bazara, Leonera edo Palentziara edo Asturiasera han badire gaur egun otso talde franko, ikusko dituzu hartaldeak eta behiak zakur mastinakin, hasitzeko. Eta berze manejoa bada. Ze gertatzen da, eta nik ere baditut ardeiak zo gertatzen duzala. Karo, hemen otsoa aspaldi desagertu zen, orduan hartzantza relajatua praktikatzen dugu, konfiatua. Guk hemen badituko depredatzaileak, txikiak, azeriak ere basten aldizkigu bildotxak, arrano beltzak ere bai. Eta gero badugu hemen berze depredadore bat ere zakurrak. Hemen urtero eta noiz nahi izaten dire ardilei erasoak zakurrak eginak. Hori prentsan aski duzu begiretze interneten, eta ikuskuzu zenbat erasoak izaten dire urtero eta urtean zehar zakurranak, ez? Guk hemen, otsoa ez da animalera bat arrotza hemen, Kuriosidadez, hemengo herrietan, hemen herri haunitzetako armarrietan eskudun otsoa agertzen da, adibidez gure herriko eta Bortziritako armarrian otsoa hor dugu. Bitu, dela egun bat urte hemen baziren otsoak. Izan ziren baitere katamotzak, lintzeak. Eta dela 200 bat urte hartzak ere baziren gure mendietan. Eta garai hortako jendea, gure hauntzinku, dela 4, 5 edo 6 belaunaldi atzerago eginez, bizitzen ziren animali horiekin. Eta orduan, denak ziren hartzai familiak edo gehienak. Eta moldatzen ziren. Eta seguraski beren burua defenditzeko medio gutxigokin eta diru laguntzari gabe. Gaur egun 21. mendean, nik uste dut, haunitzek uste dugu, badela lekua denentzako. Eta defenditu behar dugu, ganaderia estensiboa, beltzaintza estensiboa, bino baita ere natura. Bitu, momentu honetan, gure hartzaian problemerik handina ez da otsoa. Da, bildotxaren prezio, dela 30 urteko prezio bera dela. Hori bai dela problema. Eta gu ganaderia estensiba lagundu nahi baldin badugu, konsumitzaileek bezala egin behar dugu bertako produktu konsumitu. Bertako barazkiak, arroltzik, estilla, haragia, bildotxa, eta gure dendatan eta gure ostatu eta jatetxetan produktorik eskaintzea. Benetan lagundu nahi baldin badugu gure hartzaileri, gure ganaderi hori da egin behar duguna. Eta gero, otsoa edo hartza inoiz etortzen badire, orduan neurri preventiboak eta neurri konpensatorioak. Espezie bat babestu baldin bada eta kalteak sortzen baldin baditu, gobiernok, administraziok ordaindu behar ditu, indemnizatu behar ditu. Dudigabe, hartzaiari, karo, ardi bat edo gehiago hiltzen baldin baditu animale batek, errabia, pena, tristura, karri bardi hori, segur hori konprintzen dugu dena. Bai, orduan, bada modua, eta zu diozun bezala ez, garai hauetan, elkarriti bateko ez, zure kasua horixe da ez, naturzalea zara, otsoak maite dituzu, zure ardiak eta bildotxak ere maite dituzu, eta badakizu biek uztartuta, nozbait otsoa etorriko balitz gure ingurunetara, posible izango zela ez, aurrera jarraitu ikuspegi horrekin ez. Etorriko balitz bilatu beharko ziren formulak, dena den, erraten du, nina izaditua, zaila ikusten dut, gaur egun gure ekosistema honetan, otsoarentzat tokia, gure mendiak aizumanizatu dire. Gauza bada animale erratikoak ibiltzea aratunak, hori da hain zuzen ere hor Zaragozan gertatu dena. Eta beste gauza bada ugalketa, populazio bat hor finkatzea. Hori niri ikuspuntutik agizaila da hori hemen gertatzea. Bastan bidasoan, gure ingurunetan agizaila ikusten dut. Hau dena arronte humanizatu dugu, orduan zaila izango litzake. Baita ere, ikusita, imaginatu, hartzai bateri, leku batean, otso talde batek atekatzen dutela, eta izugarrizko ardi bildotxpila hiltzen dizkiola. Izaten alda, eta izugarrizko disgustua hartuko zen hartzai horrek, hori, Bai,
konpentsatu behar da, ekonomikoki, tristura ez da konpensatzen, baina ekonomikoki ere ongi konpentsatu ezkero, buelta emateko. Ikasi, hori gertatu ezkero, egin behar genuke ikaskuntzak atera, bertze esperientziatik ikasi ere bai, eta neurri preventiboak egin, eta klaro, hartaldeak zaindu, hori edozein moduz, nik berriz ere ikusten dut, badela sensazionalismo eta alarmismo franko. Hori urruti ikusten dut, nik ez ditu imaginatzen. Guk ez dugu izagutzen. Lege edo babesa berriunek ez du erran nahi bapatean hau dena otsoz bete barra denik. Otsoak badute bere zaugarriak eta bere naturaleza, bere denbora bihar du, eta otsoak baditu etxai hauniz ere bai, animale basatientzat bizila zaila da. Otsoak dena den, gehien bat elikatzen dire, basa faunaz, bere presarik normalki dire, aiztien errandut, berriz errandut, basurdekumiak, oreinak, orkatzak, erbilak, saguak, karroina, animaile hilak, bitu, agiz erresa da otsoak edo hartzak diren mendietan, hiltzen diren animale guztien errua otsoari edo hartzari leporatzea. Guk hemen ezin dugu gaur egun leporatu ezpaita. Bino hemen ere, mendien larrean ere hiltzen dira animaliak. Osongi, Jose Ramon, hori nahi genuen ikuspegi orokor bat, pixka bat hartzaia, naturzalea, biak uztartzen dituen eta eskutik datu zen ikuspegi bat izan, eta lortu du gure helburua. Nik uste dola pixkotori gizartea bezala jakin behar dugu ongi irakurtzen eta ongi interpretatzen gertatzen ari da. Orain, gai unekin, alarmismo nire ustez gehiegi sortu da, eta badire interesak, inkluso interes elektoralistak, horrekin salsa gehiegi sartzea. Eta dena, aditu dut irakurrit, unekin akabo hartzaiak, akabo gure ganado, bino, otsorik ez den tokitan ere, ganaderi estensiba zoritxarrez, ari da bajatzen, ari da galtzen, eta otsorik tartzek ez den tokitan ere, herri txikiak ari dire ustutzen, zoritxarrez. Orduan nola leporatu behar dugu otsoari arazori, eta hori batzuk aprobetxatzen dute demagogia hori pixkote indartzeko, eta guk jakin behar dugu hori bereizten. Eta arazoa sortzen baldin bada, inoiz sortzen baldin bada, guk gizarte bezala exigitu behar diogu administraziori, baita neurriak hartzeko, hartzaiak eta ganaderoak, zaintzeko, eta laguntzeko. Hori da gizarte bezala exigitu behar duguna. Eta posible da. Gaur egun badire baliabideak horretarako. Osongi, Jose Ramon, garbi geratzen da zure ikuspegia, eta ikuspegi benetan interesgarria, eta eskerrak eman zuri azalpen hauek emateagatik, eta beste bat arte. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Hirugarren atal honetan, itsaso iriarterekin gaude, bera narbartearra dugu, eta maiatza alde hortan, behar bada, aditu edo irakurri izanen zenuten, nola itsaso, konseilu arautzaile batean sartu zen, emakumea bea, gaztea, hirugarren emakume bezala konseiluan, eta ukaneko konseilu arautzaileko kidea dugu, eta itxasozuk agertuko edo azalduko diguzu hobekio ukan sigla horiek, zer adierazi nahi duten. UCAN da, Unión de Cooperativistas Agroalimentarios de Navarra, berez da erakunde bat, kooperatiban erakunde bat. Orduan erakunde bat dugu, non erakunde guztiak bezala, konseilu arautzaile batez osaturik dago, eta kasu honetan ezakit zu hor zaitugu, ez? Emakumea, zonaldekoa, gaztea, eta horrat sartu zinen, eta ezakit ukan bezala ze helburu du, zertarako sortu zen kooperatiba hau? UCANek duen helburua da, bertako kooperatibei, Nafarroko kooperatibo guztiei laguntza ematea, kudeaketan, garapenean, edozein duda behar dutela, hor dago UCAN laguntzeko edozein gauztan. Orduan, garrantzitsu ez, azkenean kooperatiba bat sortzea, ez da erreza, usarte behar da izan, eta badire baliabideak, baina behin sortuta gero, beti bada galderak edo arazoak, eta zuek elkarte bezala,
arazo edo laguntza hori ere eskaintzen duzue, eta ezagite azkenean ukanen barruan kooperatiba asko daude direnak bazkide? Bai, orain bertan 124 daude, Nafarra guztian, eta hemen baditu Baztandarra kooperatiba, Lesakan edo Arantzan edo badago bertzeren bat, gero Nafarra mailan itxeuntena lanak ere bai, sorti barna biltzen dire. Bai, eta azkenean, konseio arautzaile batek eramaten du, tarteka konseio arautzaile hori edo zegizten maiztasunekin, biltzen da, batzar orokor bat egiten dute, eta hor suertatzen da aldaketak suertatzen dire, ez? Eta zu aldaketa horietako batean, ez, olako batzar batean, zu sartu zinen, ezagitzen bat urterako edo nola izaten dira aldaketa horiek? Sartu nintzen, dena hasi zen pixka bat, hasi ginen, ukanek egiten dituk jornadas de jóvenes. Horrek eran nahi du, elkartzen garela Nafarroko gazte guzik, eta gure dudan ingurun solasten dugu, nola antolatzen garen, pixkat izautzeko, zeba ona da izautzia zure egoera igualen dauden gaztik kustia ber nola doen. Orduan hori zela eta hasi nintzen pixkat informatzen, eta ukanen proposatu ziaten aber sartu nahi nuen, Jesus Oliasen partez, Irurtzungo gizon bat, eta sartu nintzen hortzen, bokalde ganaderia bezala ongen naiz hor, laguntzeko dozen gauzaiteko, eta 4 urtero egiten da aldaketa. Bada jende honiz batxula pila bat urte, arazoa da jende gutxik sartu nahi duela edo jende gutxi badela sartzeko. Bai, hor duzuk abeltzantza lorra edo eramaten duzu pixka bat, eta azkenean hori da ez, kooperatiba asko barruan, agroalimentarioak erdaraz esaten dena, eta sektore desberdinak edo alor desberdinak ikutzen dituztenak, ez? Nafarroa badakigu oso zabala dela, eta produktu desberdinak ekoizten direla, eta denetari badago, ez, popurri bat esaten den bezala. Bai, bakotxa gara 12, orantzen, konseioan, presidentea barne, eta bakotxa baitu bere arloak, ez? Batzuk egoten dire ardo arloan, bertze batzuk zerealetan, bertze batzuk, pila bat arlo daude. Denak elkartzen gara, hilabetean behin gutxi gora beraiten dugu bilera batzuk, eta horregoten gara debatitzen pixko, eta bakotxan arazoak, nola saiatu konpontzen, nola transmititu, aldena egiten. Bai, lehen esan duten bezala 3 emakume zaudete ez, konseilua arautzailean, talde misto bat osatzen duzue, garrantzitsu ez, emakumeen papera horrelako konseilutan, bazue indarra eta ikuspegi berexi bat, eta nekazaritza eta abeltzantzan gertatzen den bezala zoritxarrez askotan, papel izkutu bat izaten da emakumearena, eta hor zuek nortasuna baduzue, eta nola eramaten duzu pixka bat bilerak, eta orain arteko esperientzia nola doa? Esperientzia oso ona. Egia erran ikasten ari naiz pila bat, asko gustatzen ari zaitze, beti ikasteare gauza polita da. Eta emakume 3 gara oraingoz, espero dugu gehiago izatea, mendik urte batzutara, eta gaztik ere bai, klaro. Baina, oso ambiente ona dago, eta egia erran emakumea beti egon da hemen, abeltzaitzan, nekazaritzan, denin. Baina egia da, oain hasi da baloratzen, oain, aspaldi hasi gara baloratzen pixkot, eta sartzen emakumek ere toki guzitan, alden toki guzitan. Bai, zuk ere, ukanen konseiluan zaude, baina baita ere zuek zuen oiategietan, hor zaudete buru belarri ez, eguneroko lan horretan, badakigu zuen oioek arraultzak ekoizten dituzte, dorruten dituzte, gero oi askoak ateratzeko, inkubadora eta bialtzeko, eta nola uztartzen da pixka bat ez, gauza bada gustora jotea ukaneran, aberasgarria izatea, baina etxeko lana hor dago ere ez, eta azkenean denbora joaten da, errepidean, arriskua, nola uztartzen dire bi gauzak? Bai, denbora unit joaten da. Egiaran bilerak bastante urruti, oliten izaten txu, batzutan, Marzilan, egiaran denbora uniz kentzen dizu, itxin badut, anaia eta atxa eta ama daudelako, bertzen zingo nintzen gehiagoan. Suertia dut, joaten nahi zela, baina beti ere ezin ez joan, baina azken finean oberena da joatea, zeba mundu honetan mugitu gara dire pixko gauzak, ezin dugu ziola dagoen bezala, peleatu gara dugu gure deretxoak edo hoixen. Eta mugitu behar da, bertzena zitxin egonta ez dugu jauziten. Bai, eta azkenean garrantzizkoa edo ezinbestekoa, azkenean lehen sektoreak ez, lehen sektoreak duen papera gizarte honetan, hor lehen sektoretik jarraian heldu dire industri guzti hau edanak ez, produktuiek elaboratzen edo lantzen dituztenak, eta gu behar du ez, bertako produktutik abiatuta, elaborazioa oso zer behar du baldin badu, dana zirkulo guztia bertan geratzea ez. Hori da importantena eta hoberena nik uste. Ez dakit, pandemia garaian nik uste hasi zela bastante baloratzen lehenengo sektorea, nik uste du bastante baloratzen. Azken aldi honetan berriz ere nik uste bajatu garela.
Ez gara guartzen ze balorea duen, egia erran, supermerkatuk ez dire betetzen jendia itxin egonta, jendia lanin egonta betetzen dira. Hemen igual badugu aukera, ez, bizirauteko, baina hirietan nik uste oso zaila dela. Bai. Oso ongi itxaso, posten gara ez, posten gara alde batetik, bertako emakume batan konsoi hortan egoteaz, eta posten gara ere, zu gustora egotean, asko ikastea, eta ikuspegi hain ederra eta zabala izatea, egoeraz. Eskerrik asko eta ongi segi eta aurrerago ere izango dugu aukera solasteko. Berdin, eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.